Ni gehiago beti aipatzen dute, kontestu oso konkretu batean sortu zela zinemaldi alternatiboa ere bai, lehenengo edizioa 2006 urtean egin genuen, gogoratu behar da, Donostian urte horietan, gazte mugimendua, herri mugimendua oso bixi zebilela, 2 urte lehenago Donostiako piratak lehenengo abordatzea egin zuen, 2004aren ostean, Donostian inoiz ez bezala 3-4 gaztetxe kudeatzeko aukera egon zan, eta testuinguru guzti horretan sortzen den ekimen bada zinemaldi alternatiboa, ez? Eta gehiago logika zen, hau baldin badaukagu, honen bertsio herrikoi alternatiboa planteatu behar dugu, ez? Esango nuke ez, esango nuke zinemaldi alternatiboa ere, gaur egun zinemaldi alternatiboa zerbait baldin bada, hain justu zinemaldi ofizialarekin batera egiten den jaialdi bat delako, ez? Eta, helburu horrekin, osea, zinemaldiaren baitan egiten den bestelako eskaintza bat aurkeztea zen asmoa, inondik inora, ez kontraprogramatzea eta ez bestelako zerbait berria sortzea. Orduan, galdera hona izan zitekeen, baina uste dugu zinemaldi alternatiboa baldin bada, zinemaldia dagoelako dela.